Kaixo, egunon, eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Gaurkoan liburu bat aurkeztera gatozkizue, Quiebras y pugnas del tablero político mundial, El viejo topo argitaletxeak argitaratzen du, eta geopolitikaz ikerketa taldearen lehenengo lan kolektiboa da. Zer da geopolitikaz? Geopolitikaz ikerketa talde bada, jaio zena 2019an, egia da Euskal Herriko Unibertsitateko politika eta administrazio zientzia sailetik bultzaturiko ikerketa talde badala, horko jende batek bultzatu genuen, baina ikerketa talde honetan askotariko jendea topatu dezakezue, jende bat mundu akademikoan ari garena lanean, eta beste jende bat kazetaritza munduan dabilena edo ikerlari independente bezala aritzen dena. Horrez gainere, taldeak profil ugari ditu, jende gazte asko dago, baina baita ere adin hartainekoak edo nagusitxoak ere gaude tartean, ezta? Beraz, belaunaldi desberdinen arteko talde bada, eta guzti horrek pentsatzen dugu bere ekarpen egiten duela ere bai, ezta? Bere horretan, taldea anitza, askotariko taldea izatea. Beraz, hori pixka bat taldeari dagokionean, taldeak orain arte egin dituen lan asko topatu ditzazkezue gure web orrialdean, geopolitikaz.eus helbidean, eta hor topatu ditzazkezute executive paperrak. Executive paperrak dira lan labur batzuk saiatzen gara egungo egoera aztertzen, edota lan akademikoen laburpen sintetikoak ematen, ezta? Gure web orrialdean ere topatu ditzazkezute working paperrak lan akademiko nolabait ere ohikoagoak dira, luzeagoak eta gaiak sakonean tratatzen dituztenak, eta bestalde ere ikuspegi divulgatiboago batekin podcastak dauzkagu. Eta podcast horiek gure web orrialdean topatu ditzazkezute, batez ere iVoox kanalean ditugunak. Azkenik, gure produktu kolektibo bakarra esango genuke orain arte, eta lehena da liburu hau, aipatu dugu liburu hau, ikerketa taldeko 9 pertsonek atal bana idazten dugu, eta liburu honen edizioaren ardura Gabriel Ezkurdia eta Jon Kortazar Bielabeitiaren esku egonda, eta beraiek emango dizkigute xehetasun gehiago liburuari buruz. Agian hitza lehenengo Gabriel ekartuko du? Bai, eskerrik asko. Bueno, egia esan gure ekimena zerrek esan duen bezala 2019 urtean hasi izan, baina egia da ere pandemiak erdian harrapatu gintuela, guztioi bezala, eta arazoak izan genituela ere lantalde hori modu presentzial batean garatzeko, eta horregatik nolabait luzatu egin zen liburuaren jaiotza. Liburua esango genuke 2021ko udan sortu zala, berez, koordinazio lanetan Jon eta biok ibili gintzen, eta printzipioz oso pozik gaude, atera den lanarekin, batez ere, hainbeste urte bat pasatu ondoren ikusten dugulako gako asko gaur egungo egoera, gako horiek gaur egungo egoera oso ondo esplikatzen dutela. Argi daukaguna da, erabiltzen ditugun gakoak nazioarteko geopolitika ulertzeko ezin direla banan hartu, haien arteko harremana zuzena eta argia da, eta horregatik uste dugu hain gatazka diferenteak aztertu arren ere, gatazka guzti horien gako horiek betetzen dutela nolabait multidimensionalitate bat, ez? Gaur egungo errealitatea, nazioarteko errealitatea eta geopolitika ulertzeko ezinbestekoa daukagulako horien harreman hori, gako horien harremana. Guretzat oso importantea zen ere, liburu honetan transmititzea, sarritan hor ditugu hainbat gatazka urteetan pilpilan, agian ez hainbeste komunikabideetan, baina pilpilan jarraitzen dutenak, eta askotan falta dela gako horiek erabiltzea benetan ulertzeko segaitik gatazka horiek ez diren konpontzen. Eta horretarako funtsezkoa ulertu dugu gatazka atemporal horiek, edo barkatu, gako atemporal horiek nolabait plazaratzea. Sarritan, gertatzen zaigu, liburu bat hartzen dugunean, maila honetako liburu bat hartzen dugunean,
hasieratik bukaerara irakurtzea astuna egin zaigula, ez? Baina egia da ere, kasu honetan, liburu honek atal diferenteak dituela, eta atal horiek idazle diferenteak egin dutela, eta horregatik oso operatiboa, oso lagungarria izango da liburua askorentzako, ze atal horiek izango dira irakurri banan-banan edo beste konexiorik gabe. Baina horrek ez du kentzen, egia esan, guztien artean nolabaiteko lerro bat dagoela eta dana dokiela bestearekin zerikusia. Gainera, oso importantea da, eta nahi du azpimarratu, gure abentura honetan ere Pablo Gonzálezek parte hartu zuela nolabait, eta gogoratu nahi dugula bere egoera momentu honetan, Poloniako ziega batean dagoelako, inkomunikatuta, Europar Batasunaren barnean, eta guretzako oso mingarria da, eta gogoratu nahi dugu Pablo González bereziki. Eskerrik asko Gabirel, eta orain Jon Kortazar bilela bitea. Eskerrik asko denoi hona etortzearen, gure liburuan aurkezpenera. Liburuaren kapitulukako aipamena egiteko tarte honetan, esan behar dago, liburu honek 9 kapitulu, gehi 10. kapitulu kolektibo bat edakala, postdata bezala deitu duguna. Kontutan izan behar da, liburu hau idatzi genuela 2022ko otsailean hasitako guda Ukrainar-Rusiara baino lehen. Beraz, guda hori zuzenean ez dugu aipatzen du. Guda horren fase berri hau ez dugu aipatzen. Bai, aipatzen dugu, aurretikako 8 urteetako konfliktoa kapituluen batetan, asergiatzen kapituluan, baina guda hori berez ez. Liburu hau idazten ari ginenean, niekidek esan duten bezala, pandemia egoera batetan geunden, eta pandemia zen orduan mundu mailan erasaten zuen gertakizuna. Beraz, nolabaiteko zentralitatea handiagoa daga pandemiak guda honek baino. Pandemia horren ondorioak edo agertzen dira batez ere 10. kapituluetan, postdata dituteko kapituluan, eta horrepatzen dugu nola pandemiak eragin alduen gaur egungo kapitalismoaren konfigurazio aldaketetan, fluxu ekonomikoetan, fluxu monetarioetan, fluxu geopolitikoetan, eta bar. Eta hemen, Gabilek esan duen bezala gako atemporalak aipatu ditu, gako bat badago guda honekin konektatzen duena. Guda honen ostean, aipatu izan da, guda honek ondorio batzuk dakartzala, ekonomian desdolarizazio izan daiteke bat, bestat izan daiteke Txinaren papera handitzea edo Txinaren hegemonia horren atzematea edo, guzti hori azalduta dago azkenengo kapitulu honetan. Beraz, nolabait liburu honetan badaude gako batzuk zeintzuk ulertzen lagundu alduten guda honek, ez militarki, baina guda honek politikan eta ekonomian izan aldituen, mundu mailan izan aldituen ondorioak. Kapituluak banan azaltzeko orduan, bi mota daude, nahiko garbiak dienak, mota bat dira kapitulu konkretuak edo kasu ikerketa kapituluak eta beste bat izango zateken kapitulu teorikoak. Kasu ikerketez aipatzegoan, 5 kapitulu daude nahiko garbiak, kasu ikerketak izan daitezkena, bata Anderraren bururen kapitulua non estatu batuen hegemoniaren krisia aipatzen duen. Pandemian ikusi da, eta gerra honetan ere asko aipatu da hegemonia hortaz. Honekin lotuta, diferentzua izango genuke, adibidez, Borja Macías Urbanoen kapitulua, zeina Txinaren hegemonia hartzeari buruzkoa den. Gehiago, ekonomiari begiratuta, militarentzai begiratuta baino, bigarren aktore hori, agian batzuen arabera lehenengo aktorea dena, ezagutzeko nahiko lagungarria da. Oier Zeberioren kapitulua ere badugu ikerketa kasu bat, Rusiaren politika nuklearrari buruz hitz egiten du, eta Rusiaren proiektu nuklearrak finantzatzeko moduaz. Jon García Torrek Siriako gudaz hitz egiten du, Siriako guda izango zatekeen guda multipolar bat, hainbat aktore bertaratu izan baitira hor, bai Siria barneko fakzioen arabera, nolabait
Ukrainiako gerrarekin antzekotasun bat daka, hau da, barneko aktoreen krisi bat eta kanpoko aktoreen arteko gerra, interposiziozko gerra nahaztu baitia bai ziren eta bai Ukrainian, eta aritza diren kapitulua, honen antzeko dena, Yemengo gerraren ikerketa bat izan da. Kapitulu teorikoak bat daude, 3 kapitulu teoriko daude garbiak, deskurdiak. Sionismoaz eta sionismoaren fundamentu teoriko-politiko eta hitz egiten du. Iñaki Dominguezek migrazioetaz hitz egiten du, batez ere migrazioek estatuen politika eta estatuen subirautza, gaur egun esatea estatuen subirautza lausotzen edo urtzen ari den momentu honetan migrazio fluxuek prozesu hori nola eragin lagundu azkartu dezaketen, eta nirea, nik neuk gerra humanitarioetaz hitz egiten dut. Nola konflikto batzuetan aipatzen den populazioa erasotu dut batetako laguntza, konflikto hori, edo interbentzio beliko bat, justifikatzeko. Asier Blas Mendozaren kapituluak pixkat bi aldetatik daka, behar hitzaiten du estatu kolpeez, eta estatu kolpeen edo gobernu aldaketa masiboen arteko antzekotasun ezberdintasun bereizketaz, eta gainera ura kokatzen du kasu konkretu batetan izango zatekela, 2014ko Ukrainiako Maidan deitutako, zuen dizuen bezala deskribatu estatu kolpe, iraultza, edo gobernu aldaketa indarrezkoa, edo masa protesta, edo kasu hori ikertzen du, eta hor ere klabe batzuk eman ditzazke gaur egungo guda ulertzeko. Gaur egungo gudak izan badu aspektu bat dela gerra intra-ukrainiarra edo krisi intra-ukrainiarra. Maidango estatu kolpea edo botere aldaketa babestu zutenen eta horren kontragontzien artekoa. Esan bezala, hemen maiz eta gaur notizia geopolitiko nagusia gerra den, liburu hau idazten hasi ginenean pandemia egoera batetan gauden eta gure mentalitatea pixkat izan da pandemiarekin konektatzekoa. Pandemiari begirakoa. Hori ikusten duzuen, lehen aipatu dizuetan, postdata kapituloan hor aipatzen genuen, pandemiak ekartzen dezaken, aurretik zetozen prozesu ekonomiko batzuen, ez dira pandemien sortu, baina aurretik zetozen prozesu ekonomiko batzu nola azkartu edo biztaratu dituen, adibidez, Txinaren ekonomia produktibo industrialaren indarratzea, Txina aktore berri bezala agertzea. Baita ere aipatu dugu desdolarizazioaz, gaur egun gerraren Ukraina-Rusiarraren ondorioz asko aipatzen den gauza bat, orain petrolea rublotan edo horretan ordaindu behar dela eta aurrepatroien itzulera. Beraz, azkeneko kapitulu hau, nahiz eta pandemian pentsatuta egon, kapitulu honetan, aurki ditzazkezue, gerra Ukraina-Rusiarraren buruzko gakoak ez, baina bai horrek ekar ditzazkeen ondorio politiko-ekonomikoei buruzko gako batzuk. Hau esan da, nire hitzartea bukatu dut, eta zuen zen gertuko gara. Eskerrik asko Jon, besterik gabe gogoratu liburu hau Gabrielek aipatu bezalaxe, Pablo González eskaini digula, zuzen ere, 3 hilabete pasatxo daramatzanean Poloniako pertsondegi batetan, eta bere giza eskubide eta eskubide zibilak urratuak izaten ari direla. Europar Batasuneko giza eskubideen 18 artikulu gutxienez urratu zaizkio, eta oraindik ere ezin izan du eduki bere familiaren bisita bat, eta ez da ere ezin izan du lotu bilera batetan bere konfiantzazko Estatu Espainiarreko abokatuarekin, Gonzalo Goyerekin. Besterik gabe, gonbidatzen zaituztegu gure liburua irakurtzera, eta gurekin ere partekatzea liburuari buruz dazkazuten iritziak, kritikak eta abar, edozein elkarrizketetarako prest gauzkazue, eta alde horretatik, mila esker bertaratzeagatik eta hurrengora arte.